entzun nuen zerutik, eta honela esan zidan. Idatzi ezazu. Zorionekoa jaunarengan hiltzen diren ia. Bai, hala dio espiritua. Har dezatela atseden bere nekeetatik. Lagun bai dituzte beren egite honak. Jaunak, esana? Emakume fededuna izan da, fede sakonekoa,
ezagutu du Jaungoikoa mundu honetan fedearen bidez. Eta orain egun itxaropen hori arpegiz arpegi ikusten egongo dela. Aspaldi ezagutu dunik Bizenta auzoak izan du bera, honen plazan zenbat aldiz, elkartzen ginen, orain dela 21 urte egiten zen, bete duen, eta zenbat aldiz egongo bera plazan etxen beste aldiz. Emakume, beti oso agera horrekoa, uste beti batzuk ditu dela, azken arte, humila, gara ikustora, eta gauza horiek ez ditugu ongi estimatzen zenbat nahi duten. Harrera ona, pertsona jatorrak aurkitzea, irrinuan egiten dutenak, ongi tratatzen gaituztenak, hori altxor handi bat da. Modu hortan, elkar tratatzen baldin badugu, bizitza askoz hobea egiten da. Eta hori da Jaungoikoaren borondatea, hala egiten saia gaitezela. Azkeneko bisita, Samiguelekin, Pazko Igalanean, Sotil Danilo Egoinean, Samiguelen irudiarekin, Bizenta eta hotxe izango da gure besteria. Aingeluari ere eskatzen dugu bere alde. Cuando despedimos también a nuestros difuntos, algo que es muy importante para todos es mantener los recuerdos que tenemos de ellos, sobre todo los recuerdos buenos, guardarlos como grandes tesoros en el corazón. Y aquello que hemos aprendido también tener como una cosa grande mientras estemos en esta vida. Y por otro lado, algo esencial también es la solidaridad de unos con otros. Sabemos que antes o después todos vamos a morir, sabemos que antes o después todos vamos a dejar este mundo, pero siempre cuando llega es algo duro, es algo difícil, es algo triste, es una separación que nos duele. Por eso es importante la solidaridad. Especialmente para nosotros cristianos es un deber muy grande tratar al menos de compartir con la presencia, con la palabra, con la oración. A veces no es fácil como ayudar a aliviar el dolor, pero ese tratar de compartirlo es, vamos a decir, una cosa que tiene un valor grande y una obra de caridad muy grande. Horregatik, gaurko egunetan, familiarekin batekin eskatzen dugu gure goiko hartzaile Bizenta gure senidearen alde. Mundu honetan fedearen bidez ezagutu duenak, orain ikus dezala, beti erakarosun guztian, ekarri osoan, arpegiz arpegi gure Jaungoikoa. Eta handik Bizentak gure alde egiten segi dezala. Gure ondo izan asko dezake,
Era berean azalduan kariz katolik berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren esanez. Artzazuen eta eran guztiok hau ere ogonaren karizkata, itun berrieta betikoaren ogola, zuentzat eta eskorentzat dekatuak barkatzeko isuritu dena. Egiztu behar nere hori. Izangoa jona mundu guztiak baturik dagoen zuten izan. Eramazuk egitasun zora, eta sartorekin, Florentzioko egozienarekin, eta ez izan guztikin batean. Era berean izangoa jona biziko itxaropenean banderen zure segitiak, eta egitako guztiak ere. Anitzazu zen georpegiaren ahalgintan. Bereziki goan hartu izentza. Eta familiko egitaz guztiaz. Erokizak izkitu arren, guztiak izango bizien ikiztezagun. Jaitu baren ona Maria bezina doatu garen. Haren zena, oso santuanekin. Apostolu santuekin. San Pedro, beharriko zentariarekin. Eta gizarte guztietan, zure adizkene izan diren santuekin. Haiekin batean garen zentzagun. Jesucristo, zure zedearen bitartez. Begira zure
eta aintzaz piztuzen zure semeen sakramentu hori, apalki eskatzen dizugu jauna, izenta gure semearen alde, Kristoren Pasko misterioak garbitik, irits bezala piztu ere egunean zuri gobetea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bere ikak zaintzatela jainko guztiadunak, ikak eta semeak eta espiritu santuak.